La de Villamonte. Bueno, aquí está Marcos Larrauri de Forua, creo que es, Eguibar a BTK Telebista. ¿Qué tal va lo del queso? A ver. Bien, bien, acabamos de empezar y por ahora bien, más gente que la pera y encima aquí Zamora ha venido a hacer una visita, pues esto es la leche. Joder. Bueno, ¿qué tipo de quesos tienes por aquí? A ver. Pues mira, este que es puro de oveja y este también, pero este es una novedad que he hecho, bueno, que no es novedad, es en aceite virgen de oliva, que normalmente se suele poner, digo que es novedad porque normalmente se pone el queso entero en aceite, pero yo, por variar un poco, lo he troceado y lo he puesto en aceite en estos tarros de cristal. A ver si Zamora me compra un poco, pero no... Vale, eskerrik asko. Vale, zuri, agur. Bueno, hemen dugu Lesakako... Bueno, te un quesero de Lesaka. ¿Cómo así desde Lesaka hasta Guernica? Bueno, todos los años vengo. Ya es una tradición andar moviéndose por aquí. Hay mucho ambiente y vale la pena venir hasta aquí. ¿Y buenas ventas? Normalmente sí, a ver este año qué pasa. ¿Qué tipos de quesos tienes por aquí? Pues es un queso de oveja de aquí del país. No sé, el típico queso de aquí, vamos. ¿Y no tenéis ni una otra novedad por ahí? No, bueno, luego tenemos la gaztazarra, que es una pasta que hacemos con el mismo queso este, que bueno, es bastante típica de aquí también, aunque durante muchos años ha estado prácticamente que no hacía nadie, y es un queso más fuerte, está con una doble fermentación, pero vamos, es también tradicional de aquí. ¿Tenéis alguna denominación de origen o algo en vuestros quesos? No, de momento no. En Navarra andamos pendientes, ahora en lucha a ver qué hacemos, a ver si podemos sacar en la Urbasa o no. Parece que hay problemas, pero a ver. Vale, eskerrik asko. Vale, agur. Bueno, da hemen dago Pedro Olano, ohizko pastori edo. Zelako gaztaiek ekartzen aurton ba? Gaztaiek, sekula ekarri ditunik onenak. Zeren adiez, honek behar dizen adiez. Honek ardizenak. Da, zeu itxizuz, ez da? Bai. Osea, munduko bien egon izango dizu orduan ba. Bizkaiko onenak. Bizkaiko onenak, zeu dinozu edo baten batek izan zu. Zeure iritziz? Neure iritziz eta beste batzun iritziz, danen konformidadetik. Bueno, da... saldu asko itxen zu saldu? Saldu baneka baten jau oin arte, baina hemetik aurrera salduko da, ze jenti etorten dago eta. Baina danak saltzeko asmoan edo? Dana saltzeko asmoa beti ikerten da plazara datorrenien, sobreten badatza etxera erun behar ze. Bueno, ba, agur da, suerte ona eduki. Bueno, aquí de BTK, Telebista, de Guernica, que muchas nueces, ¿no? Este año. Muchos no, pocos. Hoy este año ha habido mal año. Yo el año pasado recibí 3.000 kilos de avellanas tuve. Tengo 400 árboles. Yo soy el más grande de Euskadi, ¿eh? Y saco muchos premios. En Durango también saqué primer premio. ¿Y de ventas qué tal? Ventas, como los churros vendo. ¿Se vende mucho? Uy. Barato entonces venderás, ¿no? Sí, el año pasado la furgoneta mía trae media tonelada y ¡ras! En media hora vendo. Aire, danak saldu? Danak saldu, bai. Me cago en la leche, hori da bai. Da estille badaukazu ezta? Estilla etxekoa, etxeko estilla, urrek eta intxaurrek. Osea, que intxaurra... Dana daukat, estilla intxaurrekin. Intxaurrekin estille oso da. Urrek, 400 arbola, intxaurrek 100. Da erla daukaraz 100 kaja inguru, baina erla betiek 40 bat kaja. Bueno, ba, suerte ona eduki da gero arte. No ze urten biau telebistan. Ontxe segidako. Gaur, baina gero gehiago ez. Ja ez ikusi behar gure burua behan. Txekua, A 150. 250. Kiloa. Kiloa doa. Idoia, ekazu hartu nun pakete bat mesedez. Beste boltsa baten sartu. Ez, hemen boltsan sartu. Bien. Eskerrik asko, eh? Hombre, ¿qué hay? ¿Qué tal? Bien. Bueno, da hemen gurekin Idoia Laguenaga, Orozkoko, zela, asko saltzen duzue. Ez zen nire hau da hori, ez. Ba, bai, zeu be aldo zuen, eh? Bai. Ez. Bai, ia, etorri bai, ia. Orozkotik Gernikera urtero etortzen zarie. Bai, urte guztitan etorten gara. Ja, igual 10 urte bai. Eta denetariko saltzen duzu, ez da ikusten duten ez hemen? Danerik apur bet, osea, berduria, etxeko kontserbak, gaztaia, tarta baska, da ogi etxean egin txorizoagaz, apur bet guztirik. Eta hori ikurriña nok egin jau? Eh? Ikurriña hori ja nok egin jaben? Semeak, etxean egin de, zer gustetan jatzuela? Bueno, kurioso da. A be, hori da ekosteko agrikulturiagaz gauza asko in leiela bere oindo, eh? Dago apur bet abandonaute, bai, interesatein leiela gauza asko oindo. Eta honek kontserbak, zuek behitzen duzu, zelan deitzen duzu honek? Bueno, ba, por ejemplo, daukuzuz madarik almibarrean, gero ja piperrak eta naturalean egosite baino Marian, gero zanahorie bere baino Marian, zera bere bai, porrue bere bai, baino Marian, da, bueno, ba, gero ikoa da ja almibarregaz bere. Da milikotoia bere almibarregaz dozu. Eta konkurtsolaako zelako esperantza deguzuz? Bueno, ba, puestu ona tagoz, osea, que ez dait, hori jureduk esango tzue, a ber, zer derecho. Da bakarrik apur bet, baserri ondo iminteko, da gauza asko in leiela oindo baserrin. Bale, ba, eskerrik asko, eh? BTK Telebista, uno de los miembros del jurado, ¿qué nivel ves en los puestos? Vemos un buen nivel de calidad y buena presentación y en algunos falta variedad, pero vamos, hay algunos puestos con bastante variedad. ¿Y qué criterios utilizáis para puntuar cada puesto? Pues buena, que la presentación cuenta, la variedad del stand y por supuesto la calidad. Pero la calidad es alta, ¿no? Y, por supuesto que sea autóctono, ¿eh? La calidad es buena, ¿eh? Bastante buena. Vaya, aquí tenemos problemas con la gente. Bueno, muchas gracias. Vamos a dejaros que sigáis puntuando por ahí a los diferentes puestos. Gracias. A ber, Txo, ze balio dagoen gauzak, a ber. Pultserak honek 100 peseta, letrakoak eta gero lodizenak 75 eta meienak 50. Da, zuek eineko dizone danak? Pultserak eta honek eta muñekoak bai, baina honek gauzak eta ez. Da, ataraten dozuzen diru ezelako diez? Bidaia bat egiteko. Nora? Ez dakit, urrun. Urrun. Horretarako asko saldu bizu, ez da? Bai. Espero duzu danak saldu? Bueno, ez dakigu salduko badiezen danak. No, ahalegin egingo zuzu, ez da? Bai. Bueno, ba, suerte auki da aurrera. Bale, agur. Egun on, Txomin, zer? Bihar asko ala? Bueno, ondino ez, bai goiza dalako uste honik. Ondino kartela egiten ikusi zaitut hemen da. Ondino kartelak egiten gabil bai. Eta zelako espezialidade daukuzu hemen, bueno, jenteintzako pintxoak edo zer da? Prepare dugu taloagaz edo ogbilegaz, ba, solomoa eta txorizoa, horrek, horre moeta bakarrik bokadiloetan. Eta gero ba, txakoline da edariek, eta sagardoa, ardoa, eta zaldie be badago, zalda berotxoa. Da, bueno, bestaldetik, Elai Alai dantza taldea zelan dabil? Bueno, ondo, datorren zapatuen egingo dugu jaialdi bat Santa Anapen, eta Nafarroari eskaini, eta uste dut merezegarria dala bertara joatea ikusten. Han ikusiko duzue, ba, dantzak, gitxi ez zeune direnak, eta Nafarroko dantzak, halako ordu pare bat, ba, ondo pasetako modukoa izango. Da, hemen ateratzen duzun dirua ezetako da. Zein hemen ateraten dan dirue? Ba, guk gasto asko dekoguz, apur bete bidar moduen, presentetako gure dantzak eta gauzek, bi erdiez jantziak eta instrumento musikoak eta gauze asko erosin bidiezenak eta gainera ba oso karuak gezela eta horretarako dirue behar dugu. Eta pentseten dugu hemendik zeo zer ataretako, baina ez dala nahiko izango. Batez bere gehiago da apur propagandia eta geuren artien, hartu emonak eukiteko eta alkarrekin gauzek egiteko. Bai, hemen, tabernetatik atereten dan 3 edo 4 orduten bakarrik, bihar egiten debena, ba ez da izeten horren beste. Bueno, ba, eskerrik asko da suerte ona auki. Ez da gaiti. Bueno, agur. O que están sei, antes de pasar al jurado, ahora sí falta la mitad.